zuen kamiseta hau, Oskarrek eramaten zuen kamiseta hau. Iruditu zait oso ongi portatu direla, hori alde batetik, eta gero harritzen nau zenbat galdera egin dituzten eta ze erantzunak eman dituzten. Oso harrituta nago eta bueno, nahiko unkituta, oso pozik nago, oso esperientzia berezia izan da, eta oso eskertuta nago. Itxabaropena hor dago eta haien eskutan dago, ezta? Aldatzeko mundu? Dudari gabe. Hemendikan bi edo hiru buelta pixka batzuk ematen badizkio buruari gai honetaz, izango da, sentituko naiz oso pozik, dudari gabe. Pasada, ez? Oparia da superguai, eta benetan, konpromisoa hartzen dut, 3 poltsadia eta gutxienez bat iritsi behar da kiosera eta beste bat Aitamarira. Eta 3. Igual bananduko dut, alde batetik eta bestetik, baina hori iritsi behar da. Eta benetan, momentu txarretan horrelakoak ikusteak eta irakurtzea iruditzen zait super unkigarria eta politea.